Arratsaldeon, seiak eta 2, baten batek puntualitatea eskertzen dela esan dit. Bidean agian etorriko da norbait, baina nire hitza gaur hemen garrantzi gutxien dutenak direnez, hasiko gera gerokoa ere ez dadin gehiegi atzeratu. Lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik. Hondarribia aldizkariari buruz ari gera. Maiatzeko alea izango da 214. alea, eta 40 urte hor ikusi dezakezuen bezala, 40 urte beteko ditu 2026an, hobe esan da, 40 urte beteak ditu jada Hondarribia aldizkariak. Martxoan izan zen, 1986ko martxoan izan zen lehenengo alea publikatu zena, beraz 40 urteak beteak ditu, eta ibilbide oparoa izan duen aldizkaria da. Herri aldizkaria da, azken finean, herrigintzatik sortua, eta ondoren udaletxearen ekimenez ibilaldi luze hau izan duena. Herrigintzatik sortua dena esaten dudanean, herriko kideek sortu zuten aldizkari bat izan zen, euskal zaletasuna eta euskalgintzan aritutako herritar batzuk sortu zuten aldizkaria izan zen, eta hori da balioan jartzen duguna bereziki ez. Nola herrigintzatik abiatutako ekimenek ondoren udalaren bitartez ero ibilbide bat izate duten eta olako ibilbide oparoa hain zuzen ere. 40 urte hauetan denok ikus dezakegu gure herria eraldatu egin dela, eta aldizkari hau bada altxor bat erakusten duena ibilaldi guzti honetan herriak jasan duen garapen guzti hau, ez? Lehenengo aleetatik hasi eta gaur egunera arte, ikus dezakegu aldizkari bat txuri beltzean publikatzen zena. Ikus dezakegu horri gutxi batzurekin hasi zela, eta gaitegia da mantentzen dena, ez? Herriko gaien inguruan jarduten duen aldizkari bada. Eta bertan parte hartu dute Hondarribiko herritar montoi batek. Uste dut denok, hemen gauden guztiok, baina herrian bizigaren gehienok, edukiko ditugula ezagunak, Hondarribia aldizkarian beraien burua, edo beraien familia artekoren baten, edo beraien lagunen baten, berriak, notiziak, iritziak jasotzen dituenak, ez? Eta hori da herri izaera duen aldizkari baten helburua azken finean. Eskerrak eman nahi dizkiet, izan ere, aipatu dut herrigintzatik sortutako aldizkari bat izatetik udalak hartu zuen bere publikazioaren ardura, eta eskerrak eman nahi dizkiet, ibilbide honetan guztian, udalean gobernatzen zituzten agintari ezberdin guztiak ere. Izan ere, alderdi ezberdina gobernatuta ere, aldizkari honek bidea izan du, eta bidea izaten jarraituko dula espero dut. Ez da izango, aldizkariaren izaera aldatu nahi izan ez duenik, bada, aldizkariaren izaera aldatu nahi duenik ere. Eta horretan uste dut apustu garbia egin dela orain arte, eta espero dut etorkizunean ere apustu horrekin jarraitzea, euskalgintzatik sortutakoa delako, euskarazkoa delako, eta euskaraz izatea etorkizunean gustatuko litzaigukelako behintzat gaur egun gauden hori ere. Zalantzari gabe, ordezkari politiko ezberdinak izan dire ibilbide honetan, udal teknikari ere ezberdinak izan dira ibilbide guzti honetan, hemen badugu adibidez koro izan da teknikarietako bat hau ahalbidetu duena, koro bezala beste hainbat teknikari ere ibilbidean izan dira, eta udal teknikariei ere eskerrona adierazi nahi diet, beraien ekintzari gabe ezingo litzatekelako horrelako aldizkari bat gaur egun oraindik indarrean mantendu. Enpresak ere izan dira,
aldizkari hau sustatu eta babestu dutenak, idaztzi ere bertan idazten dutenak, edo gaur egun oraindik idazten dutenak, eta beraiei ere nire eskerrona adierazi nahi diet. Olibeti makina batekin hasitako ibilbidea du, gaur egun digitalera pasatu dena, eta hori ere bada 40 urteren ibilbidearen adierazle. Eta gaurkoan solasaldi bat proposatzen da, herrigintzatik hasi ziren kide haietako batzuren esperientzia, eta gaur egunera garteko, eta espero dut baita ere hausnarketa horretan etorkizunerako erronken inguruan ere hitz egiteko aukera izatea. Amaieran ere, hemen gauden guztion artean solasaldi bat ere pizten baldin bada, esker honeko izango gara, esku altxatu eta mikroa izango zaizue. Nahi duena esateko eta iritziak, iradokizunak ere egiteko, eta espero dut herri bezala zoriontzeko ekimena dugun hau, guztiontzat ere gaurko solasaldi hau ere oso interesgarria izatea, eta beraiei emango diet hitza, mesedez igo daitezela beraiek oholtzara, eta hasi dadila elkarrizketa. Agian aurkeztea ere, zeintzuk diren bertan ditugun solaskideak gaur. Fermin Olaskoaga, uste dut hemen gauden guztiok ezagutzen dugun Hondarribitarra, eta nola azalduko nuke? Bere ekarpen kulturala eta bere jakin-mina hain da nabarmena, ez zaidala batere harritzen, ni duela 40 urte ez nuen ezagutzen, baina ez zaidala batere harritzen gaur egun ezagututa zenolako jarduna duen sorkuntzari begira eta ikaskuntzari begira ere, garai hartan ekimen honetan aritzea. Joxan garaialde, 40 urte ez dut uste ezagutzen dudala, baina aspalditik ezagutzen dudala, nik uste dut hemen gauden guztiok ere ezagutzen dugula bere ekintzailetza, eta Ainara Zuazabeitia izango da debatea moderatuko duena. Ainara Zuazabeitia duela 40 urte etzen Hondarribia aldizkaria sortzeko lanetan aritua, baina bai Mikel Zuazabeitiaren alaba izaki eta Mikel bera bai izan da sustatzaileetako bat, eta Ainara kazetaria, uste pentsatu dugu pertsona egokia zela gaurko debate hau moderatzeko, eta lan hori eskatu zaio, eta gustuz, ezta? Oso gustora. Gustuz hartu duenez, hemen txalo bat. Txalo bat beraien. Esan dugu ez, baina gehiagotan 40 urte pasa dira, lehenengo aldizkari hori prestatu zena, lehenengo Hondarribia aldizkaria. Aipatu da, nik ikusi dut ez, Olibeti makina hau da, makina honekin egiten zen Hondarribia aldizkaria, eta hor bestean daude Fermin eta aldizkaria egiten, gaina ikusten da Fermin aurra aldizkariakin eta, eta nahiko nituzke, apunte batzuk egin, orain hasiko dugun solasaldi honetan aipatuko ditugunak. Pixka bat kontestua gogoratzeko, ez? Orduan, batetik nik uste dut argi dagoela denentzako orduko aldizkariak edo aldizkari hura sortzeko moduak ez duela batere zer ikusirik gaur egun eskutan izaten ditugun herri aldizkariekin, ez? Edo bintzat gaur egungo aldizkari gehienekin. Garai hartan ez zegoen ez internetik, ez WhatsAppik, ez zegoen nolako ezer informazioa lortzeko, ez geneukan Google, ez zeukaten Google, ez zeukaten, ez dakit zeinekin hitz egin nahi dugu, lortuko de bere telefonoa, idatziko dugu WhatsApp bat, ez, orduan ez zegoen nolakorik, ez? Orduan, horrek pixka bat jartzen du baitare, da pixka bat imaginatzeko, ez? Ze nola hasi ziren egiten aldizkari hura, ez da?
Gainera, aldizkaria egiten zutenak ez ziren kazetariak. Ez Fermin, ez Atia Mikel, senyor, eta galere, urte terdiz, egin zuten herri aldizkari hau. Bakoitzak bazuen bere lana, baino, horrez aparte, arduratzen ziren, astero, inbertzituzten lan guztiak egiteaz, lan horiek idatzi, lan horiek prestatu, eta hilabete bukaera baino lehen, inprentara eraman, eta gauza horiek egiteaz, ez? Eta orduan, nik pentsatzen dut, udalak ez balu beste erabaki bat hartu, jarraituko zutela, oraindikan denbora duzez aldizkari hori egiten, gero Ferminek esango du, eta Joxanek igual, hola den edo, baina nik uste baietz. Eta zen nahi nun, argi dagoela aldizkari hau egintzela militantziatik, ez? Argi dago, ez zuten irabazten, ez zaukaten horrekin soldata bat, ez? Gaur egun, askotan pentsatzen daulako gauza bat egiteko, ez zuten deusa irabazten. Hori nahi nun esan, ordan agortu nahi dituen Fermin eta Joxean, arratsaldeon. Eta jakin nahi nun, gaur egun herri aldizkariak herri guztietan daude. Baina okerrez bagaude, Hondarribia aldizkaria izan zen lehenbizikotakoa. Argitaratu zen lehenbizikotakoa horrela, aldizkari bezala, gai diferentekin, elkarrizketekin eta euskeraz. Guk ez dugu ezagutu, hasi ginean beste aldizkari bat zegoen euskeraz egina, ez genuen ezagutu. Agian, diptiko bat edo horrela, ze programa zeuden hileko herri hortan edo. Agenda antzekoak edo. Agenda modula. Baina aldizkaririk ez genuen ezagutu. Eta uste dut zuk ikusi zen duela olako diptikoitako bat Azpeitian edo, ez? Bai. Eta pixka bat gero... Lagun bate bializian Azpeititik diptiko hori, ikusiaz, ze ekintza ziren hile hortan Azpeitian. Eta Joxean zu ordan zinen zinegotzia, HB-ko zinegotzia. Bai. Eta zergatik udaletikan pixka bat bultzatu zen, ez? Aldizkari hau egiteko gogua edo asmoa, zer ikusten zen duten, pixka bat oindela 40 urte, ez? Zer behar, zergatik aldizkari bat? Buka aurretik, Mikel Zuraitarekin eta Ferminekin hizketan hitz egiten genuen, euskara bultzatzeko zerbait egin behar genuela eta ikusi genuen aldizkari bat nolabait egitea komeni zala. Eta, ni orduan zinegotzen nintzen, euskara azpi batzordeko buru nintzen, eta, bilera batian udalean komentatu nuen, eta, esan zidaten, egintzazue. Albaldin baduzu, egintzazue. Eta orduan, nik egin nuena zen hauek lanean jarri. Ideia bota, proposamena egin. Ideia hor zegoen, eta oso ondo hartu zuten ideia egin zitekeela, eta hortik hasi ginen, besterik gabe. Hasieran hirurok izan ginen pixka bat bultzatu genuena, baina gero bai Mikel eta bai Fermine arduratu ziren jende gehiago bilatzen. Erronka etzen txikila. Garai hortan, gutxi gara bera orain bezala ez, ikusi dut euskara azpi batzordeak lehenengo alian idatzizun gutun bat, azalean bertan, ez? Azalean, lehenengo aleko azalean daude Alfontxo Oronozen eskutitza, bere argazki handi batekin, ez? Eta gero dago baita ere, euskara azpi batzordearen asmoak edo helburuak, ez? Eta horre esaten da, 170 Hondarribin bazekila euskeraz, baina nahi zenutena zen, jendeak euskeraz irakurtzia. Hori da. Oin dela 40 urte nola, ez dakit, nola ikusten zen hori, gaztetxoak ikastolara joten zirenak jakingo zuten, helduek igual etzokaten ohiturarik euskeraz irakurtzeko? Ez etzegoen, orduan etzegoen euskeraz irakurtzeko, lehenengo gauza, jendia etzegoen alfabetatua, etzegoen zer irakurtzerik, etzegoen egunkaririk, etzegoen berriari, bakarrik zeruko argia, ero argia zegoen orduan, hemen zea, baina etzen gehiegi zabaltzen,
Eta orduan, pentsatzen genuen zerbait egin behar zela, jendia irakurtzen hasteko, horretarako euskera errez batian eta herriko gaiak izan behar zirela. Hasieran pentsatu zen, bueno, ez dakit, baina nik nunbait ikusi dut, irakurri dut, zegoela zalantza, izan zitekeen aldizkari literario bat, edo pixka bat herriko gaiak jasotzen zituen aldizkari bat, ez? Da, erabakitzen duten, izango zela herriko gaiak jasotzen zituen aldizkari bat. Hori da, bai. Periodikotik hartzen genituen notiziak, eta gero talde bat sortu genuen, bai kofradi aldetik, eskolen aldetik, eta horiek ekartzen ziguten notiziak, eta baita ere idazten zuten euren artikuluak. Nola gogoratzen duzu hasiera Fermin? Joxanek esan zizuenean, aldizkari bat, hitz egin dugu aldizkariari buruz, nola hasi zineten lanean? Esan zuen, baina gero martxan jartzeko inorezan animatzen, eta orduan, egun batean Mikeleri izan nion. Lagutzen balimadiak, bion artean arduratuko gatzuk. Eta Mikeleri esan ziren, bai, bale. Eta horrela, hasi ginen bidek, baina talde bat sortuaz. Eta, talde hori, por ejemplo, aldizkari batean jarri genituen, ez genuen ustea inbeste izango ginenik, baina lista handi badago, zeintzu ziren bizka bat laguntzen zigutenak, eta gero izan zen aldizkari bat saltzen zena. Saldu egiten zen, eta prezioa zen 50 peseta. Eta orduan imiatzen banatu, eta gero jaso diru hori, eta hortako baita ere sortu zen beste talde bat, aldizkariak zabaltzen zituenak, eta dendetan, okindegitan, eta tabernetan jartzen genituenak. Adibidez, esan duzu, 16. alian jartzen duela zenbat kolaboratzaile zeuden, ez? Eta kontatu ez zeudela, 75 behintzat, bai, izena bizenekin, eta gero kooperatibak, dendak eta horrelakoak, ze hor, aipatzen dituzute, idazten zutenak, kronikak bidaltzen zituztenak, laguntzen zutenen izena, eta gero baita ere, aldizkariaren banaketan zenbat jende zebilen banatzen, gero zenbat denda komertziota zeuden, ez? Saltzeko prest zeudenak aldizkariak. Eta dena egiten zen doainik. Eta gero hor firma batzuek nahiko ezagunak ziren, idazten zutenak, por ejemplo, Juan San Martín, Martín Ugalde, Lupe Artola, eta gero beste batzuek, famigabekoak, baino ondo idazten zutenak, eta notiziak ondo jartzen zituztenak. Gaiari buruz ekitenak, ez? Lehenengo alian zegoen, bai esan. Ferminek esan du, lana egiten zen doainik. Ez, lana egiten zen askotan poltsikotik dirua jarriaz. Zer, claro, argazkiak atera behar ziren, orduan errebelatu egin behar ziren, Donostira eraman behar zen, zehaziran Donostian egiten zuten maketazioa eta guzti hori, bakoitzak ere poltsikotik jartzen zuen dirua, osea, etzen doainik lana egiten zela. Osea, egiten zen kobratu gabe eta gainak pagatzen zen pixka bat, ez? Hori da, eta gero, dendatan eta zabaltzen zutenak, haiek ematen genien hainbeste ale, eta bueltatzen zigutena, falta zirenak, 50 marna euro, 50 marna peseta, ez pentsatu gelditzen zirela peseta batekin, ez kobratzen zitzaien 50 mar peseta. Dendek ordaintzen zuten diru hori. Eta gero okerrez bali banago, diru horretatik, biltzen zen diru horretatik, salmentarekin saltzen zen diru horretatik, saiatzen zen ordaintzen, zuk esaten zenuna ez, karretiak, argazkiak, maketazioak, imprentak eta horrelako gauzak, eta falta bali mazen diru bat, hori udalak jartzen zuen. Hori udalak jartzen zuen, baina udalak ez zuen diru bat zehatza jartzen, baizik eta faltasena jartzen zuen. Ez zegoen aurrekontu bat, Hondarribia aldizkari hura egiteko. Esan duzu, sarea handi bat sortu zela, nik esan dut, 75 kontatu ditugu, hemendik kendu igual 20 edo horrela, banatzera joaten zirenena eta dendena eta horrela, dire 50 piko lagun, jabetero baritzen zirenak idazten. Hor oso importantia izan zen, mantxetan marrazkia, ez? Hondarribia da izena,
eta zuk daukazu hor Fermin Ustut ekarri duzula aldizkaria, ez? Eta zen Enrique Lekuonak egindako mantxeta, oso polita, gero kendu zutena. Bai. Hau da, guk egin genuen azkena. Bai, Hondarribiko jaitakoa. Eta gero beste partido politikoa sartu zanean udaletxean, kendu ziguten, eta beste mantxeta bat jarri zuten, zertik hau nolapait lotua zegoela partido politiko batekin, eta horregatik kendu ziguten zera. Horre guztien dugu, hori adibidez, lehen esan dugu txuribeltzean zela aldizkari hau, ez? Baina jaietako atetzen zen koloretan. Hori da. Eta gabonetako ere bai? Baita ere. Eta gero, herriko jaietan, hau lehenengo aldia atera zela, Fotosluk, eta doainik eman zigun berak, eskatzera joan nintzen, eta esan zian, bai, ez da problemarik, eta eman zian argazki guziak. Bai. Bueno, orain hemen dago Aitor, ez dakit non dago nixeria, Aitor da orain aldizkaria prestatzen, idazten honetako bat erredaktorea, eta ez dakit, igual orain ez dago, baian dago. Imaginatzezu, herriko argazki denda batera joaten, da esaten, hor eskaparatian dituzun argazki denak, ditut jarri nik nire aldizkarian, ez? Zaila, ez? Baina, ez? Horrelakoa zen zuen lana. Pixka bat, leku guzitara joan, da leku guzitatikan atetzen, ez? Arpegia jartzen genuen, eta mundu guzia laguntzen zigun, Inorrek ez zuen problemarik sortzen, eta problemarik. Dena guztora. Bueno, aipatzen diren gaiak aldizkarian pilo bat dira, daude kofradiko kontuak, garai hortan arrantzaleak zituzten arazoak, ze arazo asko zituzten. Hor, por ejemplo, sekretari bazena, momentu hartan zen benteroa, Andres Olaskoagak, egiten zigun hilero, hil osoko, ze arraia salduten, ze preziotan, zenbat kilo, eta hilero, berriro esan gabe, bera ja bihartzen zigun zera guzia, zerrenda guzia. Kofradia, gero baserritarren gaiak ere bai? Baserritarren gaia, bai, Simonek idazten zuen, eta, lehenkoan komentatu genuena, eskerrak Simonek aipatu zula lege berri bat, horren deremerioz, legea zan, 100 urte famili bat bizi izan balimada, maizterra bezala baserri batian, edo irubela onaldi, edo ez da izan bela onaldi, bizi izan balimada, eskubidea dute erosteko baserri hori. Eta nagusiak saldu behartua da saltzera. Eta horren delemerioz, baserri bat baino gehiago, erosi izan ziren, maizterrak erosi zuten. Eta hori importantea den, ez? Horrek usten da, Simonek hori jarri zuen, Simon orduan egin zen enen zegoen uste dut, ez? Nekazarien elkartean, eta berak jakingo zuen, herriko aldizkarian idatzi zuen, eta gero igual baserritar guztiak ez zuten irakurriko, baina hau zagokoakin ere, asko enteratuko ziren horrela. Horrela izan zen, da hori izan zen, berak idatzi zuen berri bat, eta berri horri esker, batek baino gehiago erosi zuen baserria. Okerok izan, enteratu zen behintzat. Gero zeuden, hirigintzari lotutako gauzak, kirolak, eskoletako albisteak eta txisteak. Aldizkari batzutan daude txisteak, ez dakik gogoratzen zeraten. Zeinek idazten zituen edo zeitun zen duten. Ez oso honak, baina txisteak. Txisteak eta marrazkiak eta baita ere, bai. Bueno, eta elkarrizketak ere bai. Ez dakit, nola antolatzen zen duten hilabeteroko aldizkaria? Elkartzen zineten, da esaten zenuten, hilabete honetan, elkarrizketa oneri... Administrazio kontseilua zegoen. Administrazio kontseilua zegoen, Mikel eta Fermin. Eta beste batutan Fermin eta Mikel. Orduan, bilen artean, antolatzen zuten dana, pikatzen zuten zera guztia, makina horretan, ibiltzen ziren zea jartzen, eta beuderi okurritzen zitzaien, eta elkarrizketak oso polita ziren. Elkarrizketak gainera egiten ziren herriko jende xeheari, Frantziskari egin zitzaion, Santiago Udaleko langilea zena,
eta Bueno, gero, importantiak zirenak ere bai, zenik eman ditut apuntatuak Norberto Mazabel, Ángel Alcain, Xanti González, Eugenio Berrotarán, Esteban Olaizola, herrikoak, bai. Herriko jendia, osea, eta horregi egiten zitzaion zera, elkarrizketa txiki bat, ura moldatzen zen, eta gainera oso harrera ona zuen, gauza oso politak esaten ziren herriari buruz. Jendia konforme egoten zen, Fermin, joten zinetenean? Jendia konforme egoten zen, proposatzen elkarrizketak eta gola. Gusto da, gainera hartzen zuten, eta elkarrizketa luzia izaten zen normaliak. Gero moztu inbiar, ez? Bai. Eta gero baita ere, nahiko harrera izan zuen demografiako datuak. Bai. Bai. Hori da, izan zen oso datu interesgarriak eta erakargarriak gainera. Nor eskontzen zen, nor jaio zen, nor hil zen, zea guztia jartzen ziren. Hori gaur egun ja ezingo zen. Gaur ja, nola da, datuen babeseako legeakin ja ezingo zian jarri izenak eta gainera umia jaio da eta zeinen umia eta eskondutakoak ere bai nungoak diren eta, ez? Bai. Harik eta datu gehiena, baina gero espadare utzi egin genuen hartzetik. Ez dakit dakizuten orain zenbat ume jaiotzen diren hilabetean Hondarribian? Ez dakit jarraitzen duzuen egiten kontaketa? Ez, guain ezin da konsultatu. Orduan jaiotzen ziren 10, 12, 13, nire iruditu zait deixente, baina ez dakit. Bai. Guain ezin da konsultatu eta ez dakit gainera librutan idazten den. Edo online egiten den, ez dakit. Ia aspaldia ez naiz joan epaitegira lehen hilo jasotzen dituen datu guziak, baina joan dela urte pare batero, esan ziaten, daturik ez dutela. Denak ordenagailuan sartzen direla eta zin dela paperetatik atera. Dena den, gauza bat horrela gainetik pasatu dalen eta bai jarri esan nahiko nuke, mantxetari buruz, bai esan nahiko nuke, lehenengo mantxeta Enrikerena izan zuzala, Enrike Lekuonarena izan zuzala. Bai, izan dugu Enrique zintzula. Bai. Aipatu dugu? Bai. Eta marrazkiak eten zitula baita. Bai, mantxeta hau. Hori, Enrikeren, eta horrek ekarri zituen problemak. Mantxeta horrek ekarri zituen problemak, Enrikeri izan genion, Enrike, mantxeta egin behar zera, listo, haren beti, listo, seguran ez zuen ez ezaten. Eta, egiten zuen, beti Hondarribiari buruz egin behar zen gauza bat egin behar baldin bazen, beti dibujo bera egiten zuen. Itxasotik, ero irritik begiratuta, Hondarribiaren silueta. Zera hori, dibujo hori. Eta, Karo, herri batasunak zera bere egoitza jarri zuenean San Pedro kalian, Enrikek egin zuen zera, eta zer egin zuen? Hondarribiko bere betiko dibujua. Eta, klaro, hori lotu zuten bata bestiarekin zerikusia zuela, eta jendu ziguten, eta hurrengo mantxeta, oso mantxeta ituzia, jarri zuten urak enduta. Urrengoa izan zen hau. Benetan oso itzuzia zen, baina, nik esan nahi nuen, Enrikena izan duzala, hori, arek etzekien ez etzezaten zerri, eta esan genion nahi. Gaina norbaitek itekotan berak inbertzuen. Claro, bai. Ez zuten dingo Ferminek eta Añak eta Zuk eta Margotzen horre, ez? Aipatu nahi nuen. Bai, ongi. Esan behar nuen, egun hauek aprobetxatu ditut, liburu horren barruan daude aldizkari guztiak, 16 aldizkari horiek daude, tordan egon du naiz pixkat begiratzen eta iruditu zait, zoragarria iruditu zait, egia esan, aldizkari hauek web horrian igorrek lehen esan du, posible dira ikusi web horrian, nik uste dut jendeak begiratu beharko lukela pixka bat, ze kontu dauden Hondarribiari buruz garai hartan, ez? Eta orduan, idea batzuk atera ditut, adibidez, hau irakurrita, hemen dauden gehienek jakingo duzute, baina gazteenek ez, adibidez, Ama Guadalupekoa ikastetxean, bazegoela zine areto bat, ez? Horren dago, ostra, gila da, pues bai. Eta astero ematen zituzten pelikulak, astero ematen zituzten pelikula komertzialak, orain baino gehiago ematen ziren.
Eta egon ez begiratzen zerrenda pixkat eta garai hortakoa ziren, adibidez, Robin de los Bosques, Aventureros del Caribe, Las Aventuras de Tom Sawyer, King Kong, bueno, holako gauzak, ez? Gero, adibidez baitare, lehenko gunean komentatu genuen, garai hartan, ogila igandetan erosi barbazen ezintzen erosi edozein lekutan. Junbartzen joan, okindegi batera, ez? Eta okindegi horiek ziren, Martínez, Arratibel eta Garmendia, eta gaur egun ez dire existitzen ja, ez daude ja, ez? Eta jartzen zuen hori, ez dakit, igandea lau, Martínez, alde zaharrian, Arratibel, Mendelun, urrengo igandean, ez? Jo, ez dakit, iruditzen zait daudela oso datu kuriosoak, ez? Beste bat, adibidez. Gaur egun, nola jartzen zuen? 1.000 zuaitz aldatu dire Jaizkibelen. Azken txandan 20.000 zuaitz izan ziren, 15.000 itxaspinuak eta 5.000 aritzak. Eta jartzen du, ia egunen batean ikusten dugun Jaizkibel zugaitzez beteta. Ze garai hartan erretzen zen askotan, mendila, ez da? Eta gutxikila genean, Jaizkibel zen, soila, etzun deuz, ez? Eta orain, pues mira, ez? Holako gauzak. Eta, jo, ez kezak, eta kontatu ditu gauza pilo bat. Adibidez, anuntzio bat dago, bueno, anuntzioa, ez dakit anuntzioa den, baina, bai, notatxo bat jartzen duna. Martxoan 12 nengo da, OTAN-eri buruzko referenduma, eta orduan, eskola guztiak itxiko dira egun horretan. Ze eskoletan egingo dira, botuak emango dira, zeran, ez? Eskoletan. Eta gero, urrengo hilabetekoan jartzen du emaitza. Hondarbilan, 176ak esan zion ezetz OTAN-eri, eta donatori, eta 124ak baietz. Osea, sartzen zen dituzten, aparte elkarrizketak eta zagitzak, eta gero, beste, bueno, olako gai txikiak ere asko kartzen zen dituzten. Bai. Saiatzen ginen batez ere jendeak erraz irakurtzeko eta interesakin irakurtzeko modukoak. Bai, gauza polita daude. Adibidez, gaztetxeko ekintzak, zer orduan bazagon gaztetxe bat Hondarbilan, Olagarro dagoen zeran onduan, ez, municipalen lehengo egoitza, eta idazten zuen eukenik kronika hori, eukeni optikoak, osea, eta dago hori ez, pelikula, kontzertuak, vomito, dan, herri bazkaria, bertsolariak, antzerkiak, ez? Bueno, nik uste dute merezi dula pixka bat begiratzea eta ikustia ze gauzak, ez? Adibidez gaur goizen entzun dut Euskadi Irratian Ramon Roteta, irabazi dulako sari bat, eman diete sari bat sukaldari, nola ditzen zaie, sukaldari berrie, oindela... Eta, badibez egon, Ramon Roteta sukaldariak ere badu bere bidaia. San Franciscora joan da, hango konsulado berriaren inaugurapenean bazkari eder bat prestatzera. Olako gauzak ez, da gero bestatean Elton John etorri zela baita ere Donostian zaukala kontzertu bat, Hondarriko aireportura llegatu zela, olako gauza dituzute. Osea, ez zineten kazetariak, baina horre, ez? Altzen guzia egiten zen, ez? Bai. Kontatu pixka bat, nola lortzen zen, periodikotatik irakurrita taula egiten zen dituzten bilketa hauek? Bueno, irakurtzen genituenak, eta batez ere interesa izango zutenak herriko jendientzat. Eta, eta batez ere irakurtzeko, euskeraz irakurtzeko, eta zaletasun hori jasotzeko, edo nolapat, ez dakit, afizio pixka bat hartu euskaraz irakurtzeari. Eta horren adibidez dago baita ez, ikusi dut, Hondarribiko izokia edo salmoia, jendeak ulertzeko, alderdi politikoetako zinegotzi edo kontzejalak. Olako keinuak ere egiten ziren, pixka bat jendeak... Bai, jendeak ulertzen ez ziren hitzak, nolabait ulertu alizateko eta... Eta ikasteko. Bai. Gaia hori zen, altzen euskera errezenean, baina euskeraz, eta jendeak irakursezan. Hori zen helburua, eta nik uste dut lortu zela helburu hori, jendeak irakurri egiten zuen, eta gustora hartzen zuen. Gainera ikusten zen, hiletik hilera, ez eundaka ez ziren egotzen, igual bi eriru gehiago saltzen ziren, zer orduan saldu egiten genituen, saltzen ziren, eta beste gauza bat, baita ere, anuntzioak eta jartzen ziren, eta anuntzioiek
hasieran kobratu egiten ziren, Bai. Bai, hasieran kobratu egiten ziren, osea, ez nahi zorroitzen, baina uste dut 5 peseta erosirela, anuntzio bakoitzeko, baina, claro, kobratu ziren 2 hilabetetan, da, ja gero, utzi egin genuen, jarraitu genuen anuntzioak Ja, horako negozioa zenukaten salmentaken etzen duten behar. Bai, ze gainera horrek laguntzen zuen pixka bat, zeak zuloak eta betetzea. Karo. Hemen zulo berri bat, bat dago eta hor zartu. Guazen alkainera, ez? Ez que badaude baita denda pilo bat jaz daudenak, adidez alkain, San Pedro kalean zegoen, mertzerian iberiz. Bueno, drogeria zena, ez? Alkain eta, bai, badaude batzu, bai. Anekdotak eta horrela, eguko zen dituzten, ez? Pentsatzen dut, hainbestearen tartean. Bueno, hainbeste gauz aipatzen genituen eta gainera ez genuen importantziarik ematen baizik. Importantzia batez ere zen euskara irakurtzea. Euskara irakurtzea. Hori zen importantena. Eta orduan, asmatzen genituen gauz pila bat. Bira, beste notizi bat. Azken aldi honetan kakoak edo lapurrak gozari dira gure herrian. Etxe bizitzak, dendak, kotxeak, denak dira bisitatuak jende horren aldetik. Lapurretarik aipagarriena, Paskua dendari egina izan da, denda guztia hankaz gora utzi eta lapurrak jospe. Eta holako gauza piloa daude, ez? Osea, motz-motzian, baina notizia kontatu da, ez? Bueno, pentsatu behar dugu, talde handi bat zegoela, ez dakit, gehiago ginen, eta horiek ekartzen ziguten horrelako informazio laurrak eta hori saiatzen ginen nolapat jartzen bertan. Baina ez ziren guria baizik, taldeko... Bai, denen artean jazten zirenak, ez? Bai, zea izaten zen, oso polita izaten zen, aldizkaria atera behartzen azkeneko hastian, nola etortzen ziren, hain zuzen, laguntzaile horiek, bakoitza bere papertxoarekin, zuen etxera, urazen bulegoa. Bai, tinton, apaltzen egin tinton, da. Zukalde onduan zegoen gela txiki hartan, Mikelek eukitzen zuen maia paperez beteta, onduan Fermin egoten zen, uste dut hor argazkia ikusi dutela, eta han ibiltzen ziren biek, eta atia jo, eta batek norbaitek ekartzen zuen notizi bat. Beste bat etortzen zen, da beste zerbait ekartzen zuen, da horrela osatzen zen, eta urrengo hastian, ja behin maketazioa eta dana, baitare maketazio kontseilua juntatzen zen, Fermin eta Mikel. Eta Mikel eta Fermin, segur hilabetea, ez? Beudek maketatzen zuten zera, eta hala, gero ja azkenian ondarribira eramaten ziren, bai, ondarribin... Bai, bueno, lehenengo joaten ginen fotokomposaketa egitera Donostira. Han egiten ziruten fotokomposaketak, eta gero paperaiek ekartzen genituen imprentara. Lehenengo Irungo imprenta errazkin. Zeran, Rogelio Fernandezen. Bai, Fernandezen. Eta han egiten genituen ja maketazioa. Bideokartzen genituen paperak, eta bueno, hau hemen, beste hau hor, eta hau horrela. Eta bueno, Mikel eta Bilek egiten genituen Angola ingileakin. Bai, laguntza beharko zen duten, ezke berez bestela ez? Laguntza beharko zen dutela, zeia momentu batetik aurrera ja gutxo gara bera, igual hobeto antolatuko zinete, baina... Ja, ez, baina orduan egiten genituen eurei esan nola nahi genuen maketatzea, eta bueno, gero eurek egiten zuten, eta gero ja bukatu ja imprentatik pasatzen zenean, joaten ginen bila banatzeko gero. Eta bueno, gero bai, imprenta ondarribidare bai, gero azken orduan, ja, bai. Azken orduan egin ziren, aleren bat egin zen zera. Bai, pixka bat, herriko enpresai eta laguntzeagatik, edo, bueno, eta bertan gelditzeko dena. 0 kilometroa. Bai, Oso polita izan duzen, Polita izan zen? Oso polita izan duzen, bai. Ez da, Fermin? Bai. Oso polita izan duzen. Bai, oso esperientzia polita izan duzen. Bai, eta, bueno, alkartzen ginen, maiz, bueno, hori aurrera amateko, eta, bai. Horregatik esaten izun, adibez elkarrizketak eta nola pentsatzen zen, zein ere egin eta zertzen okaten, zerrenda bat egina,
Ez, momentuan pentsatzen genuen, eta bueno, horrela persona egokiak eta nolapait oso ezaguna zirenak. Por ejemplo, Frantziskana izan zen, Puntaza bat. bai, bueno, jende asko komentatu zuen, Frantziskak esaten zituen gauz berezi haiek. Ez que elkarrizketa oso polita da, ez da? Eta asko hitzetan dugu eguraldiari buruz, Bai. kontatzen du, adibidez, beratxak, ze ongi zekien eguraldi, bueno, nola zekien, segun ze zeru ikusten zuen, bazekiela ze eguraldi egongo zen, etorri zela, ez dakit Madrildik, edo ez dakit nondik etorri zela, ondela gutxi irakurtu eta jaztu zait, baina norbait, ikasi nahi zulako baita ere eguraldiari buruzko kontu horiek. Eta Frantziska berak ere, elkarrizketan, elkarrizketa egiten ari den bitartean, ari da esaten ez, bai, zerua ez dakit zer, eta atzaldian ez dakit zer, eta hola ez, kontatzen eta. Bai, ez dakit Frantziska zeitzen, horitzen zaten. Bai, ez? Hemengo plazatik hortan, saltzen ibiltzen zen, berdurak eta horrelako gauzak, eta oso Elkarrizketa ezagunaz. garaian zen amonatxo baia. Baina, oso amona, eta gainera, bueno, bai. Bai. Bai, oso ezaguna zen. Guretzako beti izan zen amona, bai. Bere garaian izango, baina bai. Bai, gero horitzen naiz baita ere, bai, hilero joaten nintzen aeropuertora, Bai. eta han bada departamento bat, eguraldieko departamentua, eta hangoak ematen ziguten hileko eguraldiaren datuak. Hortarako lehenengo hitz egin nuen, AEMET-eko Gipuzkoako zuzendariakin. Komentatu nion iaz iduritzen zian, eta eskatzen niola datu horiek, emango zigun, da bai, ate guziek ireki zizkigun, eta aeroportero joatezkoan, ja bazekiten zertan joan. Eta jabetero, eta kata. Bai. Eta adibidez begiratu dut, eta 1986ko ekainean, osea, martxo, apirila, maiatza ekainean, laugarren hilabetea beratut ekaina, orain ekainean sartuko geralako, temperatura maksimoa 22 gradu izan zen. Osea, imaginatu orain, ez? Osea, ez que aldizkari honek balio du asko horretarako, ez? Kolako bitxikeri horiek ikusteko, eta oso polita da egiten, maketak eta ez dauka zer ikusirik gaur egun egiten diren maketekin, ez? Gaur egun amabi horri horietan, aldizkariko amabi horri horietan daude gauza pilo bat. Gaur egun beharko lirak igual, 30 horri. Hor dauden gauzak sartzeko, ze letra izango zen handiagoa, txuri gehiago ikusiko zen, argazkiak izango zen handiagoak, ez? Eta hor dago amabi horritan, osea, herriko histori guztia dago, sartu aia betero. Adineko jende batek, bat gehiago, atentzioa ditzu zigun esanaz, letra oso txikia egiten genula. Zoen, bestela zakabitzen dena, ez? Bai, badaude gauza kuriosoak eta naukan galdetu nahi nizuen hori nola ordaintzen ziren gastuak, baina zuk esan dezu ja, poltsikotik atera. Gero dakat apuntatu hori, aipatu zutena baita publizidadearena, eta adibidez, Alkain Mertzeria, Lapitz janari denda, Anamari janari denda, soroetan zegoen, Goikoetxea janari denda, Arratibel okindegia, Viajes Marsans, hori ez dakit dagoen oraindikan, igual, balin badago izango da bakarra dagona hauetarik. Segero dago adibidez, Garintz erlojutegi eta bitxitegia, bien ez goatzen Garintz horretaz? Zein? Garintz. Garin. Gabi Lora denda, Martínez Ortiz altzari denda, bat zegoen ondarria. Nun zegoen altzari denda bera? Nun zegoen? Santiago kalean edo ez? Matxinde hartzen ez zegoen? Matxinde hartzen. Nun? Bai. Eta gero, Arraunlari jatetxea, Rafael jatetxea, Arozena, Albiztur, Arategia. Hauek oraindikan badaude. Oraindik existitzen dire. Ez ziren arruinatu publizitatea pagatzen. Oraindik badaude. Bueno. Eta bersegia naukan Nikola puntatua, nobenetan eta saltzen zen, San Pedro kalean eta nobenetan, aparte dendetan, Bai. hor bat zegoen komando txikiak zeuden, juten ziren San Pedro kalera, ireki maila. Eta Guadalupera joaten ginean, saltzera baita ere. Nobenatara, ez? Nobenatan, bai. Eta maila ikurriña Han ere bai, mai bat jarri, eta mesetatik ateratzen zenean, bantxe batzuk erosten zuten, da... Elizan botzen zen gaia, da gero,
Beste datu bat, Hondarribia nola aldatu den baita, ez? Orain dela 40 urte, bizi ginen 13.000 lagun biztanle. Orain 17.000, gutxi gora bera, ez? Eta gero esan nahi duen, lehen Igorrek esan duena baita ere, aldizkari honek ze bizitza eukidun gero baita ere, ez? Momentu batean, desagertu zelako zuen eskutatikan. Hilabete batzuk egontzan atera gabe, alik eta beste Utzita gero, horiek. ez? Zuek utzita gero. Bai, guk utzita, pixka bat martxa hartu nahi zutelako edo, eta hilabete batzuk atera gabe izan zen. Orduan, 200 piko horiek, ez dire... Ez dire jarraian, ez? Claro. Hor, eten batzuek izan ziren, eta horregatik zenbaki gutxi jo dire, 12 bider 40 egin da. Gero gainera, orduan guztian 11 ateratzen ziren. Udan, administrazio kontseilua joaten zen oporretara, eta orduan... Ematen zen jai langile guztiei, ez? Hilabete batean etzen ateratzen. Bai, ateratzen genuen abuztua eta irailakoa jaiek zirelako, ateratzen genuen bilek elkartuak. Fiska bat lodiagoa eta gaina hori koloretan ateratzen zen. Bai. Bueno, eta nork esango luke orduan 40 urtez jarraituko zela aldizkari honekin, ez? Bai, hala gertatuta eta... Ja, esaret orduan imaginatzen zenuten, o ze pentsatzen zenuten? Ez. Pentsatzen zenuten luze, zuek osatutako talde horrek luze josezakenik? Bueno, taldeak ez zuen jarraitu. Horgatik. Baina hasi zinetenean esaten zenuten, guk hemen badugu, 20 urterako badugu. Bai, bueno, gu egon ginen 2 urte horietan, bueno, taldea jarraitu zuen, gero pixka bat, erdi profesionala horren izan zen. Dena den jarraitu izan espaldute gu jarraituko genuen, oso kaskago horra ginen. Bai. Eta euskara bultzatu egin behartzela eta jarraituko genuen, baina oso ondo jarraitu zuten, profesionalizatu egin zuten, eta hor dago, 40 urte eta gero hau. 40 urte eta gero hau. Aldizkari berria, kazetari berria. berria. 40 urte, esan nahi dut, 40 urte eta gero hor dago, nik uste dut izango dela herri aldizkaririk zaharrena, eta zutik dirau, eta nik uste dut oso gauza interesgarria dela. Eta gainera hor, Hondarribiaren azken 40 urte hauen historia bat dago. Osea, nik uste dut oso interesgarria dela. Atzera eginda berriro ingo zenukete aldizkaria edo beste zerbait, berriro egin dela 40 urte atzera eginda, osea, ingo zenukete berriro aldizkari hau, proposamen hau. Dena den, oani jarraitzen dugu lanian, Bueno, bai, zu bai, formein, ez? Bueno, oain beste ikuspegi batetik, baina, bueno... Orain, esatet aldizkari bezala, aldizkaria. Aldizkaria ja profesionalizatu da, eta, bueno, profesional batzuk egiten dute. Baina, talde bezala, bueno, talde edo, bai, lagura bezala jarraitzen dugu lanian, eta ari gera, bueno, Hondarribiko abizenen lehenoak egiten, eta, bueno... Zema daude egin daia? 30 bat, edo, bai. Eta oain, hasiko da beste fase batian. Nik egiten ditut lehenoak, erderaz, zutik, klaro, programak erderaz direlako, nik erabiltzen duten programa erderaz da, eta orduan nik egiten dut erderazkoa. Eta orduan pasatzen edo Joseani, eta Joseanek itzulpena egiten du, eta laizteraziko jartzen udalitzeko web horrian. Ze interesantea. Oain arte egindakoak itzultzen ari da Josean, eta ni aginez berri batzuek, bakotxak behar du bere denbora. Ez que noraino jaten zera, zenbat demora... Bueno, alik eta gehiena igotzen naiz, batzu badire 1500 eta inkluso lehenagoko datuak
eta erabiltzen ditut alik eta datu gehienak. Eta hor, claro, protección de datos asuntogatik, orduan datak urratu iten ditugu. Horrela pixka bat, bueno, bizi direnak pixka bat respetatzeko. Ferminek egiten duen lan guzti hori, guain egiten ari gerena da, bueno, alden neurrian, jende hori zein baserrietan bizi izan ziren, eta dato gehiago sartzen. Baina lana, Ferminek egin duen lana asunto horrekin, da, baina ikaragarria, osake, joaten zera abizen batzuek, eta gainea eske egiten du sarrera bat, abizen bakoitzaren sarrera bat egiten du, nondik datorren abizen hori, zein izan du diren lehenengoak Hondarribira etorri direnak, eta bar, eta guzti hori, lan ikaragarria egin du. Nire lana asko zerrexagoa da, nik azken finean egiten dutena da, denborarekin, pizkanaka, hori euskaratzen joan, gero udaletxeko euskarat itzultzaileak begiratzen du, itzulpena ondo dagoen ero ez dagoen, egin behar duen zuzenketak egiten ditu, eta bueno, orain joango gera, horiek zintzilikatzen web horrian. Nik uste dut lan polita dela, orain arte Ferminek zeukana, hori ja sartuta zegoen, erderaz bakarri zegoen, eta, bueno, iruditu zaigu oso interesgarria dela baita ere, euskeraz ere jartzia. Bueno, berriro, jartzen gara, oindela 40 urteko helburu horretan, euskeraz ere irakurtzia lan hori, eta aldala behintzat, pues... Noizien behin jasotzen dut email bat, ez dakit, Argentinatik, bai, Mexikotik, claro, esanaz, biradi, honen ondoren guanaiz, eta horrelako detalle pila bat, eta, bueno, mezu pila bat jasotzen ditut, eta, bueno, eta erantzun ere, bai. Eta, claro, nire emaila udaletxean badute, eta orduan nik ez dute jartzen nire emailak lehenuetan. Baina udaletxera edo artxibora bialtzen dute mezuak, esanaz nirekin kontaktuan jarri nahi dutela, eta orduan bialtzen haute mezu hori, eta, bueno, saiatzen naiz gero erantzuten. Bueno, hori da orain azkeneko lana, Fermin, baina azkeneko 40 urte hauetan dituzu beste 1000 Hondarribiko gauza jasoz eta... Bai, ez, oro pilo bat, eta lan pilo bat, eta ikerketa pilo bat, eta horrela da, ez? Bai, gero, por ejemplo, artxibo diocesanoko datuak, bueno, Hondarribikoak eta Irungoak, nik landu ditut, eta, bueno, libro guziak pasa ditut banan, datu hori jasotzen, eta interneten sartua daude. Eta, bueno, horiek ere ematziaten urte batzutako lana, bai. Bueno, nahi nizuen galdetu aldizkariaren izena, ez? Herrian izena, Hondarribia. H jarri zinoten, lehenago bazegolako beste aldizkari bat, Hondarribi aldizkaria baita, baina H gabe zena eta gazteleraz atetzen zena, urte batzuk. Hondarribi bezala. Hori, Hondarribi, eta H gabe. Eta ez Hondarbi, oain esaten duten bezala. Neri belarreiak, bueno, min ematen didate, Hondarbi, zuen txondua badago hotela, orain, Hondarbi. Eta, bueno, nik ez dakit nolatan baimena eman dioten izen hori jartzeko. Bueno, ordan, hemen gauden dena bintzat argi euki behar dugu, ez dugula esan behar, Hondarri, ez? Gero eta zabalduago, gero eta jende gehiago. Hondarbilan ere, bai. Zelen etzen esaten, lehen Hondarbilan ez, lehen kanpo, Hondarri. Baina ez diozu edadeko persona bati entzungo hori. Gaztiak, bai. Baina adineko personak ez dute inoiz Hondarbi esaten, kanpoko balimada, bai, baina bertako balimada, bertako inorrek ez du esaten Hondarbi. Hondarbila, ez? Edo izango da gazten influentziagatik. Guk beti, eta nik pentsatu dut denak, Hondarbila, Hondarribia, eta hori, Hondarbira, Hondarbitarrak, horrela erabili dugu. Hondarbitarra gaizki izana da, Baina esaten da, Hondarbi. Esaten da, baina gaizki esana da. Inorrek ez du esaten, por ejemplo, Donostitarra.
Eta Hondarribia ere Donostia bezala da. Baina herriak Hondarbitarra erabili du, baina Bai. sekula bez Onjarbitarra. Ja. Niri Onjarbitarra entzuten duten bagoitzean sartzen zait horrela tripako mina, baina ikaragarria. Bueno, pues hau argi dutzen nahi zuten baita, zergatik aldizkariatzen Onjarri. Eta batzuek pentsatzen dute, herriko hizkuntzan Onjarbitarra dela. Bai, dela. Hondarribia batua da, eta orduan herrikoak Onjarbi, guk Onjarbi ez dugu sekulan esan. Argi geratu da bila. Argi dago, ez da? Zaten baldin baduzue, zaka! Bueno, ez dakit beste zerbait gehitu nahi duzuten, aldizkariari buruz, ez dakit, beste zerbait nahi zuten esan, da bestela ez dakit norbaitek nahi duen zerbait galdetu, edo... Bueno, nik uste dut daikoa ustu gera da. Bai, nahiko dugu? Bai, nik uste dut, ez dakit, nik ez daukat gauzazko gehiago esateko, Norbait zerbait galdetu nahi baldin badu, Ferminek erantzungo du, así que... Nahi zute zerbait galdetu, norbait nahi du zerbait galdetu? Ni jakin dutare bidez, ze iritzi duzuen, gaur egungo Hondarribia aldizkaria, esan dugu profesionalizatu zen, Itxei, mire, egon pixkat, mikrofonoa. nire txorro egotekin, ez nahi gustatuko ditzake jakitea, gaur egun egiten den Hondarribia aldizkariari buruz ze iritzi duzuen. Esan dugu profesionalizatu egin zala, eta behar bada galdu duena da gertutasun hori, ez? Azkenean firma ezagun batzu jarraitzen dute egoten eta horrela, baina galdu du berriaren hurbiltasun hori, galdu du, orduan jakin nahi nuen zuen iritzia. Bueno, baino jarraitzen du herriko aldizkari bat bezala, notizi gutxi dire, profesionalagoa da, literario aldetik asko zabila da, eta bueno, baditu pro eta kontrako gauzak. Baina bai, miren, pixka bat ados nago zurekin. Galdu du hurbiltasun pixka bat galdu du. Kakoak eta ez dute idatzeko, baina... 40 urtetan joaten da, pixka bat aldatzen joaten da, iritziak, beste bat, etorriko dira berriak, den aldatuko dutenak. Beste galderari baukazute, Izaskun? Ez. Beste no baiet. Besterik, nahi zute galdetu? Egon, mikrofono, gari. Oindala 40 urte garaiak beste batzu zian, eta garai gogorrak ere bai batzutan. Egon izan zen, zuen burua zensuratu behartzen izan zenuten momenturen bat esan azbuf, gai honetan ez gara sartuko pixkat delikatu izan zitekelako edo? Bai, hori askotan egiten genuen, nahi genuelako alik eta jende gehienak irakurtzeko eta minik ban gabe, batez ere. Eta ez dakit agian zuk ikusi bali baduzu horrela gai polemikoren bat esan, baina ez dakit saiatzen ginen polemikak alde baten ustea. Eta inork aurpegi txarri jarri zizuen inoiz jutiagatik zu elkarrizketa bat itian nahiko gani zuke, aldizkari hortarako nik ez den nahi, gertatu zitzaizuen inoiz? Bueno, gero bai oroitzen naiz, guk utzi ondoren, aldizkari batien agertu ziren herriko moteak. Eta etzian bat ere gustatu. Eta jendia pentsatzen zuen nik egindakoa zela. Eta garbi utzi nahi izan nuen, ni ez nitzela izan. Eta azkenean jakin izan nuen zeinek egintzun. Baina hori zuen aldizkari honetan, hemen dauden hauetan? 16 hauetako batean? Ez, ondoren, bai. Jakin izan nuen zein izan zen. Baina nik ez duen egin hori.
Baina bai, bate baino gehiago esan zian, aber zergatik egin nuen zer hori. Mote pila bat agertu ziren eta oso itxusia batzuk. Bai, nik ez duen parte hartu hortan. Dena den autozensura bazegoen, Eta, claro, autozensura bazegoen batez ere arrazoi batengatik. Orduan agintean PNV zegoen. Eta gu bagenekien, segunda ze jartzen genuen, ez zigutela gehiago egiten utziko. Eta orduan, ni horritzen naiz lehenengo alea atera behar genuenean, joan ginen, alkatearen gana, ni neu joan nintzen argazki baten bila. Ze, claro, agurra guk egin genuen, Mikelek egin zuen agurra. Alkatearen agurra Mikelek egin zuen. Eta orduan joan nintzen alkateari argazki bat, eta esan zidan, Kontxo, baina guk ez badugu ikusi, zanion, lasai, ez dugu ezer jartzen gustatu gotzaizuenik. Lasai egon. Bazuten beldur bat, eta orduan hori gorde egin behar genuen, ze bestela kendu egingo ziguten. Eta orduan autozentsura bat bazegoen. Eta azkeneko alean, jarri zen gauza bakarra izan duzen. Etzelako egon autozentsurarik, ez? Azkeneko alean, kontatu. Bai, azkeneko alean, ja hortik aurrera kendu egin ziguten, hauteskundeak egin berriak zeuden, eta jarri zena bakarrik izan duzen, kontuan eukitzeko alderdi bakoitzak ze boto atera zituen, udalean alako zera eukitzeko, alako ordezkaritza eukitzeko. Komentario hori egintzen, eta nonbait ez zitzaien gustatu. Hori, eta uste dut jartzen dola baita ez, udalak izan marko lukela leku irekia denentzat. Ez diferente pentsatua, ideologiak alde batera utzita, izan marko lukela irekiagoa. Eta hori izan zen. Hori zen, eta hor behar bada, iruditu zitzaien pasatu ginela. Baina hori zen bestia gainerakoa, kontu handiz ibiltzen ginen ez zera egiteko. Eta behin idatzi zenuten da kendu zizuten aldizkaria, osake. Hori idatzita esan nahi dut, ez? Beste galderarik? Bai, Arratsaldeon. Eta orduan esaten dezutena kendu aldizkaria ze urtea sari gara gutxo gora bera, non kokatzen gara? 87an. 86an martxoan atera zuten lehenengo aldizkaria, eta 87ko irailekoa jaietakoa da azkenekoa. 87an izan ziren hauteskundeak, ez? 87an, udaberrian edo, eta hauteskunde horren ondoren, atera zen editorialian, ez? Izan da dila udala denentzako leku ireki bat, ez dakizer, eta... Bai, eta orduan izan duzen, ja orduan ni ere zinegotzi izatea usten nuen, utzi nuen, 87an atera nintzen, berriak hartu zuten, eta orduan ja euskera batzordea egin zuten, guri etziguten euskera batzordea egiten, gu azpi batzordea zen, ja hurrengoa euskera batzordea izan duzen, zorionez, ze hori da guke bultzatzen genuen hasieratik, eta hortik etorri zen gero, eta ni posten naiz, asko posten naiz gainera, jarraitu egin zuela, horregatik gaude hemen, 40 urte eta gero. Nik uste dut garrantzitsua. Urteiak eta gero sortu zen euskera batzordea, ez azpi batzordea, batzorde bat, aldizkari bat ere martxan utzi zen, ez? Gauza batzuk lortu ziren, ez? Bai, eta hor beste gauza bat jarraitu duena, eta nik uste dut garrantzitsua dena, da, adibidez, zera egiten den, nola da, literatura sariak adibidez, baita ere, 40 urte izango dira, nik uste dut ez dakit urte berian, ero urrengo urtean hasi ziren egiten, eta horrek ere jarraitu du beste 40 urte, nik uste dut hori, eta jak hemen nagoen nik eskatuko nuke pixka bat igotzea zerak sariak. Igo ditugu, Igo dire. Bueno, beste galderarik, badukazute? Aipatu dugu 40 urte atzera egin behar dela,
eta 40 urte atzera eginda gizonezkoen izenak agertzen dira. Lupe Artola, aipatu da Frantziskari egin zitzaiola elkarrizketa, baina, gizonak Baude, emakume batzuen izenak baina, daude, gizonak gutxiko dira, ziren bai. nagusi. Eta, garaiaik bizi izan genituenak, egia da, zinaten lanerako gogo izugarria zenuten pertsona batzuek, mundua aldatzeko dena emateko prest zeundeten pertsona batzuek, baina, ekarri nahi nuke gogora, hori egin ahal izateko Etxean zeudela. etxean zeudenak lan asko egin Jakina. zutela. Nobenatan saltzen zuten haiek asko emakumeak zirela. Eta hemen dauden ez hain zarrak diren askok etxean, aguantatu behar izan duzituztela, Gizon pilo bat. bukatzen ez ziren bilera horiek, baten bat gero kazetari atera da, gainera, orduan, hori ere uste dut ekarri behar dela, ez? Horretan behintzei zerbait aldatu dela, Hondarribia, aurreratu dugula, eta leheno Igorrek aipatu ditu euskera teknikariak, nik ekarri nahi dugu gora uste detelako merezi duela aipamen berezia. Uste dut koro, ez dela euskera teknikaria bakarrik izan dela, bera ere euskeraren militantea, eta hoietako egin diren ekimen guzti horiek batzutan eromen hautsak zirena euskaraz 24 ordu edo zer gauzatan bustitzeko, laguntzeko prest zegoela. Ez zela teknikari bat, euskararen militantea zela eta batzutan ahaztu egiten zaigula. Esaten du saiatzen ginen, ez nintzen, bakarrik baizik ginen. Hori, ginen, bai. Nik azkeneko gauza bat behintzat bai, ezakizue gauza gehiago zan dizute, baina lehen aipatu dugu arrantzalientzako ze garai, ziren garai gogorrak ziren, eta, daude artikulo txiki pilo bat, arrantzalei buruzkoak, eta atera direz daki nora, eta harrapatu dituzte ez daki nungo arrantzaliek, eta eraman dituzte harrapatu dutelako ez dakize, eta halako batean dago titular bat baita ere, dana, nola, agerren dagoen, Pauso bat ezatzera. Bai, ez, arrantzaleok, berra aurkitzen duen, hemen. Arrantzaleok, pausu bat ez atzera. Ez? Osea, bada baita ere gertuko zera bat ematen duna, ez? Esan dut, gaur egungo kazetaritzan, iruditzen zaineri, ez? Naiz hori pentsatu ez dezu horrela idazten, ez? Hemen daude gauza asko, idatzita daudenak pentsatzen ziren bezala edo sentitzen ziren bezala, eta adibidez hori arrantzaliana. Adibidez, momentu hori oso latza izan duzen arrantzalentzako, zebiltzaten, nik uste dut zala orduan legatzan zera lekua kendu nahi zituztela, Brusela zera joan ziren, eta oso momentu latza izan duzen. Bestaldetik, kofradiko benteruekin eta gero idazkari izan zenekin harremana oso estua genuen eta berak informazio pila bat pasatzen zigun. Bai, baina zen nahi dut, lezan jarri titular bat, Hondarribiko arrantzaleek aurre egin beharko diote epaiketa zail bati, adibidez, ez? Baina arrantzaleekin lotura handia zen, ni arrantzale semia naiz. Arrantzale semia naiz, eta arrantzako langileak eta oso gertuti bizi ditut. Hori, eta nabaitzen da, ez dala gauza objektibo edo hotza edo horrela, ez da, implikazio bat ikusten da, adibidez, titular. Bai. Vale, besterik? Bai, zan. Bakarrik gogoratzea, aipatu da hemen Hondarribiko udaleko webgunean badagola Hondarribi aldizkaria jarraitzeko aukera, lehenengo aletik, azken aleraino, oso errexara topatzea, Googleen Hondarribi aldizkaria jarri eta segituan sartzen zara, atzetik aurrera dauden jasotak, eta lehenengo ale eta gaur hemen hitz egiten aritu zeraten xehetasun guzti horietatik, nola titular hain herrikoiak ziren horietatik, gero ondoren profesionalagoak diren beste
idazteko moduetara jasota, eta hori guztia jarraitzeko oso modu errexean justu hemen mugikorretik ikustea zail xamarra da, estaldura oso txarra delako, baina bai Hondarribia aldizkariko ale guztiak ikusgai daude, eta bilakaera noizean behinekakoa ikusita oroitu gaitezke xehetasun txiki guzti hauetaz eta nola herriaren eraldaketa jarraitu den eta oso modu errexean egin daiteke. Eta bide batez abizenan ere, Hondarribiko abizenak jarrita oso errexe topatzen dira baita. Bueno, ordan hori, Hondarribiko webean errexe topatu daiteke, eta azaten genuen arrantzalena, baina adibidez ez, ikusteko pixka bat, ja bukatzea honekin, baina adibidez agertzen delako baita ere, IESak edo SIDak, ez, izan zen, Hondarribian eragintzun garai bat izan zen, ez, eta, bueno, baita ere dago horri buruzko informazioa, ez, nola, iritsi da, gaixotasun bat, oraindik ez dauka sendabiderik, baina herriko gazte asko daude, olako notiziak eta ere jasotzen direla. Aparte, hemen aipatu ditugun beste batzuk zine kartelera eta zakize, baina daude era guztitako albisteak, eta adibidez naiz da kazetariak ez izan, albiste horiek daude, oso ikuspegi, kazetari ikuspegi batekin idatziak eta horrela, eta denetik dagoela, eta oso polita direla aldizkariak, eta merezi du bizkat sartu eta begiratzea. Zer egiten zen oin dela 40 urte. Ez dakit, beste galderarik ez balin badago, txalo bero bat, beraiei, eta... Baina igual bai, jetxiko naiz. Gelditxu, gara bai. Bueno, arratsalde honen denakeri, eskerrik asko gaur etortzeagatik, baina bereziki ere eskerrik asko zue bilei, Fermin eta Joxean, badakita hasieran ere zalantzak edo nolak edo, baina, bueno, hementxen gaude eta benetan estimatua, zuzenean informazio guzti hau edukitzea, eta nik orain ere aipatu nahi nuena, ez? Euskaraz zinegotzi bezala, lehen aipatu zu, Bordari Zatarka 40 egin ditu, aldizkariak ere 40 urte egin ditu, eta bentsa gure ardura izaten ari dela jasotako hori, ahalik eta hoberen, ez? Baita ere lekukoa pasatzea, bai teknikarien eskutik, bai zinegotzien aldetik, eta gure konpromesua, eta bentsat nahi genula 40 urte bete ditun aldizkari honekin ere, eta udalaren izenean, zuei eskertza hau egin, bentsat ez, modu publikoan, hain modu militantean, borondatetik, ateratako denbora honengatikan, txaketaren azpilan, hor, astu ditut 3 sobre, bai, oie, bai, igotzen zara ere bai, Igor, zerbait oso xumea da, baina Mikel ere falta zaigu, Mikel Zuazabeitia, eta ordan esketuko nuke Miren Alkorta, onuntzere etortzea, detailetxo hori, bai, aldizkaria saltzen zituen hemen dauden beste asko bezala. Ordan Miren, albaldi maduzu, etorri goti? Bai, ze bat egiten dut Mirenek lehen aipatu duenarekin eta nire hitzetan hori aipatu nahi nuen. Gizon kuadrilla nagusi bat ibilitzela ere lanian, baina askotan esaten den bezala, batzean ere emakume asko bazirela, familiak ere bere oberena ere bai ematen, eta gaur Mikel ez daukagu, eta orduan Mirenek hartu bartzula, baina hartu bartzun bezala Garbinerek, edo hartu bartzun baita ere Ferminen familian ikustu dut oso konpartituak, saldutakoak ere bai. Saltzen zen denak, familiak denak parte hartzen zen dutela, militantzia horretan. Orduan, hemen txendako esan dakoa, oso xumea da, lagunduko diazu ere Miren, bai, irekiko dugu, azken finean, dago ireki, bale. Azkenian egin deguna da, gaurko kartela dago alde batetikan, eta atzeko aldetikan egin duguna da, norain egin dunean 40 urtea, martxoko alearen
portada. Bale, zuentzat haundian dago, etorri zaretenentzat emango zaizue tamaino txikiagoan, nahi genuen zerbait detailetxo bat gordetzeko. Badakit, ez du esateko balio, baina bereziki esaten genuna, ez? Udalaren izenean eskerrak eman, bai, ez? Politikoki hori erabakitzetikan, herri ikuspegitikan horreri heltzetikan, eta orduan, hausen da, eta hau denentzako denez, beraientzat tamaino handiagoan eta txikiagoan zuentzako. Eta eskerrik asko.